Azaroaren 10, 11 eta 12an, Leioako Unibertsitatean telebista digitalari buruzko jardunaldiak burutu ziren. Telebista digitala, geroko telebista gaur lelopean, hitzaldi ezberdinak eman ziren, liburutegi nagusiko hitzaldi aretoan. Azaroaren 12an, Iñaki Uriak, 11 telebistako zuzendari nagusia, 11 telebista proiektuari buruz hitz egin zuen. Sortuko den telebista berria zer den ezagutzera emanez. 11 alde batetik, tokiko euskarazko telebistak edatzeko egitasmoa da. 6 enpresa sortu zituen. Eta 6 enpresa sortu zituen ahalik eta tokikoena izateko, ahalik eta bertako agente gehien sartu ahal izateko. Horregatik, 2009 urteko urtarrilean Bilbon emango ditu bere lehenengo pausuak. Horrela, helburuak telebista gaztea, garaikidea, hurbila, modernoa, bizia, parte hartzailea eta euskalduna sortzea da.